Bere biziko espioiak. Goizeko 5:25, Iowa. Aizu, Tobi, utzi behingoz fantasiazko zabor hori. Bai, itzuli errealitatera eta bukadezagun egitekoa eguzkia irten aurretik. Honenean noa oraintxe, estralurtarrak lurrartzera doaz. Ze arraio! Baina, ze demontre... begira! Guazen, korri Guazan bizko! bizkoaren hemendik! Estralurtarrak. Goizeko 11:25 gutxi, Beverly Hills Institutua. Kontuz! Benetan esaten dizut andereñoa, hobeduzu autobusaren ordutegia eskuratu, zeren martxa honetan ez duzu inolaz ere gidabaimena aterako. Atera beharra daukat. Oi, gidatzen dakiten neskek bider mutil gehiago erakartzen dituzte. Ez kezkatu, Ales. Ziur aparkatzen hobea zarela. Mesedez, ez gogoratu aparkatzea. Zuzara gidabaimen ateratzen ari dena, Ales, non daude frenoak? Erakundearen egoitzan gaude, ez dute zertxo ere ikusten. Ilunpetan distira egiten duen elastikoa erosi behar nuen. Esan dizuet ez zaidala gustatzen ilunpea, eta ez beldurra ematen didalako baizik. Kaixo, andereñoak. Jerry, ondotxo dakizu estresak kalte egiten diola nire larruazalari. Barkatu, Morrison agenteak behaztopa egin du zorgailuaren kablearekin. Tira, begiratu Italiako, Errusiako eta Frantziako satelite irudi hauei. Erakundeak uste du ikusi duzuen jende hori estralurtarrek abduzitu dituztela. Estralurtarrek txantxetan ala. Buruan kolpea hartu duzu gaur goizean dutxatzerakoan? Kontu larria da hau andereñoak. Azken bi asteotan hainbat abduzio gertatu da. Aurrenekoa Iowan. Zuen egitekoa abduzio tokiak bisitatu eta aztarnak aurkitzea izango da. Banekien ezin genuela galaxian bakarrik egon. Banekien bizitza zegoela beste planetetan. Batzuetan, Ales, zuk ere beste planeta batekoa ematen duzu. Planeta raro xamar batekoa. Tira ba, tresna batzuk ezagunak dituzue. Bizkar zorro propultzatzaileak, hilerako urkilak akordeak, bero sentsore 6.000, mugimendua hautemateko infragorri betaurrekoak, internet eta kamera digitalarekin, eta tresna berri batzu, GPS dun eskuturrekoak eta EBDL-ak. Mareatuta ala, Jerry? Entzun ondo, hauxe da EBDL-a, Espainietako barra distiragarri eta laserduna, fruta zaporekoa eta kaloria gutxiko. Estralurtarrekin topo egiten badugu, lurrak eskaintzeko duen onena erakutsiko diegu. Bai, onena. Agur eta zorteon andereñoak. Eguerdiko ordu bat eta 17 minutu, Iowa gainean. Erakundeko pilotuak hitz egiten dizue, mendebalderantz goaz. Hegazkin azpitik begiratzen baduzue, Iowa ikusiko duzue. Hegazkin azpitik? Berdin dio auto bat edo bizkar zorro propultsatzaile bat eman. Alesek ez daki gidatzen. Ikusiko aldu. Urbiltegi hori. Ai. Clover, Sam, entzuten ditazue? Hartasoroan gaude. Labirinto bat dirudi. Bai, ikusten zaituztet. Kaixo! Ematen du marrazki bati jarraituta moztu dutela hartoa. Sandalia erraldoi bat irudi. Argazki bat bidaliko dut erakundera. Ezin gara itzuli estralurtarren egin behar honetatik harto hautsarekin bakarrik. Aholku bat, ez egin horrelakorik gidabaimeneko azterketan. Ongi. Nor da bilor? Ez zaitu gustatzen hau. Ez da niri ere. Ez zintuztegun beldurtu nahi, ni Tobi naiz, eta hori Jet. Hauxe
Bai, estralurtarra? Ni Sam naiz, eta hauek Ales eta Clover. Gu, harto ikuskatzaileak gara. Hemen zeundeten argien gauean? Bai, noski, gure laguna kale bartu eta espaziontzira eraman zuten. Haren bila gabiltza geroztik. Nolakoa zen espaziontzia? Tipul handi baten itxurakoa. Ez, arbi handi baten itxurakoa. Bai, zure burua bai arbiale galanta. Hamburguesak ekartzen dituzue amaiketakoa egiteko? Ez, hamburguesategi gertuena 80 kilometrora dago. Orduan, jende gehiago zegoen hemen Caleb baitu zutenean, edo estralurtarrak hamburguesategian izan ziren ona etorri aurretik? Ze sufrimendua daukan nire hileak! Agian estralurtarrak datoz berriro. Tira, neskak, zoazte zuek zer den ikustera. Ni hemen geratuko naiz, artoa zaintzen. Utzi mutilei bakean! Nortzuk zarete zuek, eta zer egiten duzu hemen? Ba, desagertu den jendearen senideak gertatutakoa ikertzera etorri gara. Ni Sagan Hawking doktorea naiz, astronomoa. Itzel, ni Virgo naiz. Ni ere abduzioak ikertzen ari naiz. Estralurtarren inbasio bat bada, zeren aurkari garen jakin nahi dut. Zerbait baldin badakizue lagungarria izan daiteke. Laguntzeko gaude. Orduan igo zaitezte. Nire lantegitxoa erakutsiko dizuet. Arratsaldeko 4:00 gutxi, mendi harritsuak. Ikusgarria! Tresna hauek guztiak estralurtarrak ikertzeko dira. Ikusgarria ala susmagarria. Zer esango zenuke? Zatozte, neskak. Aizu, zer da Guper? Zer? Ekarri, mil esker. Ea, maiari erreparatzen badiozue, izarrek abduzioak egon diren tokiak adierazten dituzte. Nire teoria da, estralurtarrak kultura ezberdineko jendea baitu eta ikertzen ari direla, erabateko inbasioan on hasi erabakitzeko. Zer? Oraindik eraso ez duten lurralde asko dago. Ez aldute Beverly Hills bisitatuko behintzat? Nire ordenagailuek kalkulatu dutenez, hurrengo erasoa hemen izango da. Saudi Arabiako bazar batean. Mil esker denagatik, doktorea. Itxaron, dakizuena esango didazuela agindu didazue, gogoratzen? Dakiguna da, ontziak tipula baten itxura duela, edo arbi batena. Egiatan? Beno, besteri jakiten batuzue, deituko didazuela espero dut. Gauza bera egingo dut nik noski. Goazen jauzi batean Saudi Arabiara, neskak. Goizeko 10:03 minutu, Jedan bazarra. Ikusi duzuen nolako pagotxak? Utzi horri eta guazen, batek dakizarekin topo egingo. Ba, hauek ez dira merkealdira etorri. Honi esaten diot nik mutilak makurtuta edukitzea. Poste nahi zuek ezagutzeaz, baina joan beharra daukat. Agur! Merke daude gauzak, baina hurrengoan internet bidez egingo ditut erosketak. Niri ez zukitu hilea! Filmeren batean ikusi dut hori. Gidariaren liburuak dio? Aldez aurretik planeatu, arriskua identifikatu, seinalizatu, eta tartea zaindu beti. Ondo altzaude, Ales. Primeran, baina garbi dago morroi hauek bazekitela etortzekoak inela. Oi! Guper berriro, eta begiratu hamburguesa zorroari. Cloverrek aioguan aurkitutakoaren berdina. Egingo nuke Hawking doktorea tartean dagoela.
Arratsaldeon andereñoak. Aizu, Jerry, balduzu guperren aditzerik. Ba ez, baina begiratuko dut. Dena dela berriak dauzkat Iowako hartasoroko marrazkiari buruz. Estralurtarren mezu bata? Ez dakit ziur, baina irudiek zenbakiak adierazten dituzte. Mexikoko muino bakartu baten latitude eta altitude koordenatuak dira. Erakundearen garraio berrian joango zarete bertara. Asko gustatuko zaizue. Goizeko 11:23 minutu, muino mexikarra. Iowa, Colorado, Saudi Arabia, Mexiko... Ez da beste bategongo gukaina bidaiatzen duenik. Arrazoi duzu. Estralurtarrak bisitatzera joatea bakarrik falta zaigu. Begira! Benetako estralurtarrak! Behar bada. Babestu, ikustera noa. Babesteko? Espaziontzi erraldoi baten aurka? Ezin dugu bakarrik utzi guazen. Planen bat daukazu? Zauka dukitzea espero nuen. Unetxo bat hitz egiten ari gara. Ongi, hemen nago. Orain zer? Lasai, ez estutu, Alex. Gure bi planeten arteko lehen harremana baino ez da. Kaixo, ze berri? Barkatu? Gure izkeran mintzatzen zara? Hobeto daki frantsesa, baina ondo moldatzen zure izkeran, eta galaxiarteko 25 dialekto baino gehiagotan. Zergatik abduzitu duzue jendea? Guk ez dugu horrelakorik egin, hori guperren kontua da. Ezagutzen dituzu guperrak? Lagunen larrialdi mezu bat utzi digute hartasoro batean guperrekoek baitu dituztela esanez. Albezain azkar etorri gara haiek salbatzera, baina guperrak zain geneuzkan. Jakinaren gainean jarri behar ditut nire lagunak. Kakazarra, ez da bi. Clover eta Sam. Baituta nago espaziontzi estralurtar batean. Ea kokatzen duzuen, zatozte azkar. Musua kales. Eta zer dakizu guperrez? Estralurtar gaiztoak dira? Baizera. Hawking doktorea, guperrek zuere baitu zaituzte? Baitu niretzat lan egiten dute. Eta zu espioi txikia, nire presoa zara. Baina esan diguzu, desagertutakoen... Zenide kezkatuak zaretela, mesedez. Ikusi zaituztet lurrartzen hartasoroan. Asmatu egin dut astronomoaren kontua zenbat akizuen jakiteko. Orduan, nor zara zu? Guperren burua. Sekulako ametxarraroa egin dut. Nik ere bai, eskerrak bukatu den. Ez beldurtu, ez dizuegu minik egingo. Eskerrak, gehienek alana izaten dute. Itxaron, gure izkeran mintzatzen zarete? Bitxia. Itzel, baina bai bitxia da. Ales da? Baituta nago espaziontzi estralurtar batean, kokatu eta etorri azkar. Musuak Alex. Baituta dago espaziontzi batean. Guperrek baitu dute, gure laguna bezala. Zergatik egiten dute hau, guk ez diogu inorik kalte egiten. Guperrek, Denok ere arrazoiak dauzkagu espaziontzi horretara joateko. Baina nola iritsiko gara, Laurok, bi bizkar zorro bakarrik edukita? Hori gure kontu. Eta orain esan, zer da guper delakoa? Baliabide estralurtarrak ebasteko mundu mailako erakunde bat. Jarraitu egin nuen Iowako ontzia eta tresneria eta gailuak nastu nituen. Orain ontziak eta eskifaiak nire zerbitzura daude. Eta hartasoroan utzi genuen larrialdi mezuari esker, bi ontzi dauzkat nire plana gauzatzen laguntzeko. Ze plan? Izua sortzea. Eta mundu osoa beldurtuta dagoenean, behartu egingo ditut estralurtarrak eskaera egitera. Baik eta gehiago nahi ez badute, munduko gobernuek ondasun guztiak entregatu beharko dituzte. Eta zer gertatuko da abduzitu duzuen jendearekin? Bai, galdera ona. Haien gandik libratu beharko naiz. Hain zuzen, zeu izango zara nire ezabagailua probatuko duen lehena. Abisatu bukatzen duzuenean. Kontrol gelan egongo naiz.
beste bat ematen du orain gure garraioak. Arakatze tresneria gehitu diogu gure lagunak aurkitu ahal izateko. Aizu, nola dakizue hainbeste gauza egiten? Gure planetan eliteko espioi taldea gara. Goazen! Azkarra zara, baina ikusiko dugu nork egiten duen barre orain. Nik egingo dut, noski. Berehala iturriko da bere onera. Bizkor! Hazeman! Nola sartuko gara? Atetik, noski? Ze ate? Aha! Honetatik. Horixe izango da ezabagailua. Ez! Askatu! Lagundu! Lagundu! Begira, hori kale bizango da. Artasoroan abduzitu zuten mutila. Denak ezabatuko dituzte! Gulenago iristen bagara ez. Baina biok bakarrik nola menderatuko ditugu hainbeste mozolo. Gu ere hemen gaude. Ez daukazue iesbiderik. Ongi ba, ea norbaitek salbatzen gaituen. Hau posa zuek ikustea, Hawking doktorea dago honen atzean. Gehiago ere esango nizueke, baina jendea dator. Orain guri dagokigu zuei laguntzea. Jostailu polita, non erosi duzu? Gure buruzagiak eman zidan, Jerik. Jerry? Ez, J-R-I. Guazen eskak! Zuek askatu estralurtarrak. Ni arduratuko naiz tramankulu itxusi honetaz. Ikus dezagun pultsometroa, indarmetroa. Itzalita. Merci beaucoup. Frantsesa ere badakite? Eta galaxia arteko 25 dialekto baino gehiago. Merci beaucoup. Makina hauek ez aldute itzaltzeko botoidik. Zu berriro? Sentitzen dut, duela gutxi moztu dut ilea. Hawking doktorea kontrol gelan dago. Ez ukitu beste botoidik. Atzeman! Alperrik! Amore eman! Amore eman! Eman amore doktorea. Bizkorneskak programatuta dauka. Atzera! Niretzat ezpada teknologia. Beste inorentzat ere ez. Zuretzat ez da izango behintzat. Ez! Biltzen ari gara. Esan ez dakigun zerbait. Atzera gaitzazu iritik. Nik gidatu? Ez dago beste inor, Ales! Unetxo bat, aginte hauek ezagunak egiten zaizkit. Nik idatzen ikasteko erabiltzen dudan autoaren antzekoak dira. Orduan gidatu! Agian ausakatzen badut. Ezin diot airean eutxi, lurreratu egin behar dut. Nahikoa toki dago hortxe. Profesional baten antzera aparkatuko dut. Barkatu, nahikoa lan daukat gidatzen. Bale da. Mesedez, ipini zuen aulkiak lehen bezala. Amaitu da lurreratzea. Gaindituko aldut gidabaimena honen ondoren. Inoiz hartu ikuskatzaile bat behar baduzu, hemen nire zenbakia. Agur lagunak, bidaia on! Merci beaucoup! Behar bada egunen batean joango gara euren planetara. Behar bada, baina orain azterketa bat daukazu. Izugarri aurreratu duzu denbora gutxian. Nola lortu duzu, Alex? Espaziontzi estralurtar batekin praktikatu dut. Eta nora
egingo dugu lehen irtenaldia? Dendagunera noa, noski. 3 aldiz mutil gehiago erakartzen dudan ikusi nahi dut. Gehiago praktikatu beharko dut eskufrenoa eman da usten ikasteko. Bai, estralurtarra? Ni Sam naiz eta hauek Ales eta Clover. Gu harto ikuskatzaileak gara. Hemen zeundeten argien gauean? Bai, noski, gure laguna kale hartu eta espaziontzira eraman zuten. Haren bila gabiltza geroztik. Nolakoa zen espaziontzia? Tipul handi baten itxurakoa. Ez, arbi handi baten itxurakoa. Bai, zure burua bai arbia legalanta. Hamburguesak ekartzen dituzue amaiketakoa egiteko? Ez, hamburguesategi gertuena 80 kilometrora dago. Orduan, jende gehiago zegoen hemen Caleb baitu zutenean, edo estralurtarrak hamburguesategian izan ziren ona etorri aurretik? Ze sufrimendua daukan nire ileak! Agian estralurtarrak datoz berriro. Tira, neskak, zoazte zuek zerten ikustera. Ni hemen geratuko naiz, hartoa zaintzen. Utzi mutilei bakean. Nortzuk zarete zuek, eta zer egiten duzu hemen? Ba, desagertu den jendearen senideak gertatutakoa ikertzera etorri gara. Ni Sagan Hawking doktorea naiz, astronomoa. Itzel, ni Virgo naiz. Ni ere abduzioak ikertzen ari naiz. Estralurtarren inbasio bat bada, zeren aurka ari garen jakin nahi dut. Zerbait baldin badakizue lagungarria izan daiteke. Laguntzeko gaude. Orduan igo zaitezte. Nire lantegitxoa erakutsiko dizuet. Erakundearen egoitzan gaude, ez dute zertxo ere ikusten. Ilunpetan distira egiten duen elastikoa erosi behar nuen. Esan dizuet ez zaidala gustatzen ilunpea, eta ez beldurra ematen didalako baizik. Kaixo, andereñoak. Jerry! Ondotxo dakizu ba estresak kalte egiten diola nire larrua zalari. Barkatu, Morrison agenteak behaztopa egin du sorgailuaren kablearekin. Tira, begiratu Italiako, Errusiako eta Frantziako satelite irudi hauei. Erakundeak uste du ikusi duzuen jende hori estralurtarrek abduzitu dituztela. Estralurtarrek txantxetan ala? Buruan kolpea hartu duzu gaur goizean dutxatzerakoan? Kontu larria da hau andereñoak. Azken 2 asteotan hainbat abduzio gertatu da. Aurrenekoa Iowan. Zuen egitekoa abduzio tokiak bisitatu eta aztarnak aurkitzea izango da. Banekien ezin genuela galaxian bakarrik egon. Banekien bizitza zegoela beste planetetan. Batzuetan, Ales, zuk ere beste planeta batekoa ematen duzu. Planeta raro xamar batekoa. Tira ba, tresna batzuk ezagunak dituzue. Bizkar zorro propultzatzaileak, hilerako urkilak akordeak, bero sentsore 6.000, mugimendua hautemateko infragorri betaurrekoak, internet eta kamera digitalarekin, eta tresna berri batzu, GPS dun eskuturrekoak eta EBDL-ak. Mareatuta ala, Jerry? Entzun ondo, hauxe da EBDL-a. Espainietako barra distiragarri eta laserduna, fruta zaporekoa eta kaloria gutxikoa. Estralurtarrekin topo egiten badugu, lurrak eskaintzeko duen onena erakutsiko diegu. Bai, onena. Agur eta zorteon andereñoak. Eguerdiko ordu bat eta 17 minutu, Iowa gainean. Erakundeko pilotuak hitz egiten dizue. Mendebalderantz goaz. Hegazkin azpitik begiratzen baduzue, Iowa ikusten duzue. Hegazkin azpitik? Berdin dio auto bat edo bizkar zorro propultsatzaile bat eman. Alesek ez daki gidatzen. Ikusiko aldu. Urbiltegi hori. Ai. Clover, Sam, entzuten ditazue? Harta soroan gaude, labirinto bat dirudi. Bai, ikusten zaituztet. Kaixo! Ematen du marrazki bati jarraituta moztu dutela hartoa. Sandalia erraldoi bat irudi. Argazki bat bidaliko dut erakundera. Ezin gara itzuli estralurtarren egin behar honetatik harto hautsarekin bakarrik. Aholku bat,
Ez egin horrelakorik gidabaimeneko azterketan. Ongi. Nor da bilor? Ez zaitu gustatzen hau. Ez da niri ere. Ez zintuztegun beldurtu nahi, ni Tobi naiz, eta hori Jet. Hauxe! Bere biziko espioiak. Goizeko 5:25, Iowa. Aizu, Tobi, utzi behingoz fantasiazko zabor hori. Bai, itzuli errealitatera eta bukadezagun egitekoa eguzkia irten aurretik. Honenean noa oraintxe, estralurtarrak lurrartzera doaz. Ze arraio! Baina, ze demontre... begira! Guazen, korri bizko! Guazen hemendik! Estralurtarrak. Goizeko 11:25 gutxi, Beverly Hills Institutua. Kontuz! Benetan esaten dizut andereñoa, hobe duzu autobusaren ordutegia eskuratu, zeren martxa honetan ez duzu inolaz ere gidabaimena aterako. Atera beharra daukat. Oi, gidatzen dakiten neskek hirubider mutil gehiago erakartzen dituzte. Ez kezkatu, Ales. Ziur aparkatzen hobea zarela. Mesedez, ez jogoratu aparkatzea. Zuzara gidabaimen ateratzen ari dena, Ales, non daude frenoak? Arratsaldeko 4:00 gutxi, mendi harritsuak. Ikusgarria! Tresna hauek guztiak estralurtarrak ikertzeko dira. Ikusgarria ala susmagarria. Zer esango zenuke? Zatozte, neskak. Aizu, zer da Guper? Zer? Ekarri, mil esker. Ea, maiari erreparatzen badiozue, izarrek abduzioak egon diren tokiak adierazten dituzte. Nire teoria da. Estralurtarrak kultura ezberdineko jendea baitu eta ikertzen ari direla, erabateko inbasioan on hasi erabakitzeko. Zer? Oraindik eraso ez duten lurralde asko dago. Ez aldute Beverly Hills bisitatuko behintzat? Nire ordenagailuek kalkulatu dutenez, hurrengo erasoa hemen izango da. Saudi Arabiako bazar batean. Mil esker denagatik, doktorea. Itxaron, dakizuena esango didazuela agindu didazue, gogoratzen? Dakiguna da, ontziak tipula baten itxura duela, edo arbi batena. Egiatan? Beno, besteri jakiten batuzue, deituko didazuela espero dut. Gauza bera egingo dut nik, noski. Goazen jauzi batean Saudi Arabiara, neskak. Goizeko 10:03, Jedan bazarra. Ikusi duzuen nolako pagotxak? Utzi horri eta guazen, batek dakizarekin topo egingo. Hauek ez dira merkealdira etorri.